Dekatroi probaren prestaketarekin segitzeko, eskola honetara ekarri dugu Judas. Hemen trebatzen dira etorkizuneko kirolariak. Jakin badaki gutxinatarrak oso disziplinatuak direla, zorrotzak, gogor egiten dietela euren buruek. Gazteenei, kirola, jolas moduan erakusten diete. Helduagoak direnekin ordea, erakusten dute txinatarrek berezko zena. Bizitzarako indar. Ikusten duzuenez, txinatar aurrek eskoletan disziplina zorrotza eta lan gogorra egin behar dute. Ea nik zozer ikasten dudan ariketa hauekin. Mao Zedonek esango lukeek ez, eh? Urrats bat aurrera egin du Judasek dekatloia prestatzeko bidean. Egin dugu! Zaila da esatea zein den txinatarren kirol nazionala, hainbeste nazio, hainbeste txinatar, eta hainbeste kirol egonik. Baina behar bada, hause da txinatarrek gehien lantzen duten kirola. Adin batetik aurrera, bai, behintzat. Bueno, ikusten dugu, ja, fizikoki ondo prestatua gaudela, baina orain psikikoa landu behar dugu. Eta horretarako, ariketa egokiena taitxia da. Bekineko plaza gehienetan, goizeko zazpitetik aurrera taitxia lantzen da. Hau oso nada bururako eta baita ere gorputzarako. Dekandoieko lasterketa frogetan ondo hasteko eta ondo bukatzeko derrigorrezkoa dira froga hauek lantzea. Eta ariketa hauek oso onak dira irteera onak egiteko eta bukaerarako batez ere fotofinizerako. Urruti dago zuma guntzu. Erakutsi behar din nola erabiltzen diren abanikoak hemen. Sí. 再跳一个。我自己怎么样？很好。 Galdetik eta erzu moduz egin dudan eta berakik esaten jate oso ondo. Baina nik uste dut oso jatorra direla eta, bueno, nahi dute bere taldean mutil gehiago eta horregatik esaten jate oso ondo egin dudala. Ni jatua! Si, eskerrik asko. Si. Judas, hau da hau artista. Egun bakar batean, dekatloi proba prestatzeko beharrezkoak zituen entrenamenduak osatu ditu. Eta arestian entzun diozue. Dekatloia egiteko lekurik egokiena Beijingo hiria bera dela.